Zeriko joitura ginik, bueno, etxeko la dokumentazio ondik etxeko, baina nik ez dakiatek egin urasot eta egin Irurun bat urte, zanik, bauk urte. Batek aldu egin. Nikolas zean garai bat ema. Irurun gari dut emuka mirarik egin dago, ume egin da. Eta umen patoria bezala. Asia, gaio zean, han bizi zan zean, eta ume egin ikusten dugu leku bizitan dibudutan, eta danetan ikusten dugu umen zagala. Umen zaindari bezala, zuta zeo eta horrun ba. Hori dek, zera. Baina seguran bat zeo, Elizan, aldare bat, San Nikolasi dedikautakoa. Eta dek 1700 eta 14koa. Orduan ikusten da. Baziola, orduako. Orduako, baziola. Aspaldiko ohitura. Lehen garai baten botare egiten zian, ba, intxaurrek, urre garai, gotitzen zagarrak, mandarina batzuk, goxoki oso gutxi diruik egazi bat ez. Gauria gehiena botatzen dut goxoki. Karamela, bai. Aparte, diru ere bai, diru muskatu bai.